Esan dit ordu honetarako etorriko dela. Konpletiboa. Ela. Haupa, zer moduz? Gaur, idatziz edo ahoz, jasotako informazioa kontatzen ikasiko duzu. Orantxe nahi zuekin, Aitorri mezu bat bidali behar diot. Aitor, Anek esan dit, bihar Baionara joan behar dugula. Ez da plan txarra. Eta zuk gauza asko kontatzen dizkiezu lagunei? Bideo honetan, Peiok Olaiari kontatu dio Añanako Gatzagako arduradunarekin hitz egin duela. Añana, ona ere iritsi gara, ba? Bai, ze leku dotorea. Erreportaje polita geratuko da, seguru. Paisaia berezia da, bai? Arduradunan noiz etorriko da? Ez da urruti biliko. Esan dit, ordu honetarako etorriko dela. Jaso dugun informazioa beste bati kontatu nahi badiogu, la menderagailua erantziko diogu aditz laguntzaileari. Adibidez, Anek esan dit, bihar Baionara joan behar dugula. Menderagailua duen atalak zer galderari erantzuten dio. Zer esan dit Anek, bihar Baionara joan behar dugula. Hona hemen beste bi adibide. Amonak kontatu dit gaur etorriko zarela oporretatik. Zer kontatu dit Amonak? Gaur etorriko zarela oporretatik. Eta senarrak esan dit gaur aurrak eskolara nik eraman behar ditudala. Zer esan dit senarrak? Gaur aurrak eskolara nik eraman behar ditudala. Aditzaren amaierak esaten digu ela nola erabili. La forma amaiera hauekin erabiliko dugu. Gu, zu, e, o, a eta n. Adibidez, dugu badugu, dugula bihurtuko dugu. Ela forma amaiera hauekin erabiliko dugu. U, i, go, a izan aditzari dagokionean, eta kontsonantea, T izan ezik. Hortaz, da izan aditza denez, dela bihurtuko dugu. Eta dala forma erabiliko dugu aditzaren amaiera T denean, lehenengo pertsonan. Ditut aditzaren amaiera T denez, D bihurtuko dugu eta ala erantziko diogu. Hortaz, ditudala aditz forma izango dugu. Praktikatuko dugu, lagundu esaldiak osatzen. Zer esan dio Gatzagako arduradunak Peiori? Arduradunak esan dio ordu honetarako etorriko dela. Zer esan dizu Anek? Anek esan dit bihar Baionara joan behar dugula. Zer kontatu dit Amonak? Amonak kontatu dit gaur etorriko zarela oporretatik. Zer esan dit senarrak? Gaur aurrak eskolara nik eraman behar ditudala. Jasotako informazioa kontatzeko. Noiz la, noiz ela eta noiz dala. Bukatu da gaurkoa, hurrengora arte.